Bueno, ez nago harritzen Espainiako nortasuna aspalditik ezagutzen dugulako eta zoritxarrez nik esango nuke gainera gure gizartearen sektore bat kutsatuta dagola, edo egon gaitezkela kutsatuak. Spain is different, frankismoaren garaian esaten zuten bezala, eta nik usten dut gaur egun oraindikan izenburu hori edo lelo hori hor dagola eta zoritxarrez kutsatu gaituztela, ez? Orain zer, nire gogo eta gazi gozoa izango litzake, ez? Alde batetik herri ekimen bidez gizarteratu egin delako gaia. Badakite gaia bankuetako eta ekonomiaren kontuak direnez, gaia konplexuak direla, askotan jendea erre egiten dela edo kalambre ematen dituzten horietako gaiak dira eta oso konplexuak dira gizartaratzeko. Hala ere nik usten dut neurri haundi edo txiki batean herri ekimenen bidez eta instituzioen bidez, ez dakit lehenengo aldiz izan dela Gipuzkoan, baina instituzioen bidez gauza asko egin direla, sakondu egin direla, eta gaia gutxienez gizartaratu egin dela. Lehen Kataluniako adibide bat jarri duzu eta nik hildo horretatik segituko nuke, ez? Momentu honetan, zailtasunak adierazteko, ez? Momentu honetan, Katalunian soberanitasunaren hildotik urratsak eman dira, ikusiko dugu noraino, askotan leporatzen digutela gu baino aurreratuta gaudela, baina kutxaban edo kutxen privatizazioari buruz ez dituzte eztabaidak eduki edo izan Katalunian. Horrek ere adierazten digu ze nolako modeloa eta sistema defenditzen da toki batean edo bestean. Eta kolokan jartzen dalako, hain zuzen ere nik esango nuke beste motako zailtasunak izan ditugula Euskal Herrian, ez? Eman diren eztabaidak eta ekarpenak beste motakoak izan direlako eta orduan planteatzen dela beste hildotik, ez? Ezkerretik planteatzen da proposamen ezberdina, proposamen berri bat, eta bide edo hildo ezberdinak, ez? Sistema bera aldatu nahi degulako. Beraz, bide honetan, edo bide horretatik eman diren urratsak, izango liatezke niretzako alde gozoena, hitz bat esatearren. Gaziarena asko dira, privatizazioaren abiadura handia da, aspalditik dago salgai gure herria, garai batean iparraldean esaten zuten bezala, nik usten dut gaur egun irudi hori erabat zabaldu egin dela Euskal Herriko eremu guztietara, eta ikusi dugun bezala, Adrianeko ondo adierazi duen bezala hasieran, esku publikoetatik esku pribatuetara gure sistemaren 40% edo gehiago Gipuzkoan, esku pribatuetara pasako da espekulaziora edo epe labur batean. Zer egin privatizazioaren aurkako, zer egin privatizazioaren aurkako bide horretan? Nik esango nituzke formulak eman baino gehiago herri ekimen eta azken hilabetetako edo urte honetako borroka honetan zer ikasketak atera ditugu, zeintzuk izan dira ikasketa, nire
niretzako ikasketak handienak edo azpimarragarrienak, ez? Lehena niretzako sistema berak aliatuak dituela, ez? Nik usten dut azalaratu egin ditugula sistemaren aliatuak baino gehiago lehen aipatu dudan bezala igorleak, ez? Iñaki barkatu, eskatuko izut labur-labur errateko. Bueno, bigarrena izango litzake lan amankomunaren balioa, hirugarrena eztabaidaguneak sortu behar direla, laugarrena gizartea konbentzitzen eta gure proposamenak helarazten, hontan, ez dakit bestetan, baina hontan arrazoia gurea dalako eta garaipenak eta hegemoniak gehiengoarekin lortzen direla. Oso ongi.